Ikus dezagun orain nola sortu jarduera bat edo tarea bat. Aurreko kasuan bezala, joango era ona, eta bigarrena da crear tarea. Hau aurrekoarekin alderatzen badugu, iragarkiarekin, anunzioarekin, diferentzia nagusia da honek eskatzen dula gero ikasleak zerbait ematea. Hasteko izen bat emango diogu. Kontaktua Classroomekin adibidez. Eta hemen jarriko dugu zer egin behar duen. Partekatutako dokumentuan erantzun bertan eskatzen denari, adibidez. Hemen jarriko diogu, nahi baldin badiogu, emateko data bat, eta ordua ere jarri genezaken. Nahi izan ezkero. Ikusten dugu horrekon bezala guardado. Eta hemen behian, gehituko diogu gauza bat edo beste. Kasu honetan, galdera dago Googleko dokumento batean. Bertan erantzun beharko dute, eta hori bera entregatu beharko dute. Dokumentora plantilla bat daukat Driven, ireki, eta hemen daukadan plantilla hau gehitu egingo dut. Honelako dokumento editagarria direnean, hemen eskubian agertuko daulako gauza bat, hau ez da agertzen denean gehitzen badiogu honen bitartez dokumento bat, edo bideo bat, edo esteka bat denean, edo PDF, edo Drivetik PDF partekatzen dugunean, bakarrik dokumentoa editatzeko modukoa direnean, zau da, testo dokumento bat, kalkulu horria, aurkezpen bat, eta bar. Lehenengoa, da ikus dezaketela dokumentoa, orduan bakarrik konsultarako denean. Eta gero daude, los alumnos pueden editar el archivo y hacer una copia para cada alumno. Orduan, puede editar el archivo, esan nahi du dokumentu hori partekatuko dugula taldearekin, eta taldek parteide guztiek editatu dezaketela. Kasu honetarako litzateke egokia, baina behar bada nahi badugu egin terminologia banku bat, egin zitekena kalkulu horri batean agian. Eta nahi baldin badugu espezialitateko termino berriak ateratzen direnean, beraiek bertan idaztea, dokumento batean idaztea azalpenarekin, eta hori kolaboratibo izatea, orduan kasu horretan, izango nuke dokumento bakar bat ikasle guztiekin partekatuta. Nahi baldin badugu, bakoitza berean erantzutea, egingo nuke hacer una copia para cada alumno. Honek, errespetatuko du jatorrizko plantilla, dokumentu hori geldituko da dagoen tokian, eta sistemak egingo du kopia bat ikasle bakoitzarentzat, eta ikaslek izango dute bakoitzak dokumento propio hori editatzeko aukera. Beste kontu bat, iragarkian aipatu ez dudana. Hemen agertzen da tema. Orduan, hemen, gero gauzak, hasieran igual daukagu lau bost gauza, baina gero hor ditugun sarrera ugaldu daitezke, eta aurreko batean
bate galdetzen zuen. Eta gero nahi baldin badut bakarrik iritzi dokumento mota batera, beste dokumento mota batera, edo sarrera mota batera edo bestera. Ezin ditut ordenatu, horretarako daukagu temaz. Orduan jar genezaken, adibidez, hemen, lehen unitate didaktikoa, nahi duguna. Eta orduan, hori jarri, eta dana bertan baldin badugu egingo genuke publikatu. Hemendik aurrera, hemen ezkerrean, entemaz, agertuko da gai hori. Deitu genezakela ere, hemen Googleek erabiltzen du tema, baina izan liteke etiketa edo beste olakoren bat. Ikaslearen tarea bagoaz, ikusiko dugu, desaktualizau, mostrar, eta ikasleak hau ikusiko du. Gurean, 5 ikasle dauzkagunez matrikulatuta gela honetan, ezkerran ikusten dugu 5 ikasle ez dutela hau egin, eta 0 entregatu dutela. Goazen ikustera ikaslaren partea. Hau da ikaslea ikusten duena, hemen dauka, hemen goian limite de entrega lunes, 22 horas, lehen kontaktua, hori jardueraren izena. No completado, hemen etiketa, eta abrir. Hemen daukat, dokumentoa, irekitzen dut. Eta hau irakurri, eta hemen idazten dut irakasleak eskatutakoa. Eta hemen, hau Classroom bitartez datorrenez, hemen goian, agertzen da botoi berri bat presentar izenekoa. Bukatuta daukadeunean, presentar emango dut. También dauka, ¿quieres entregar el trabajo? Se enviará. Vale, ok. Entregar. Entregando. Eta irakaslearenean, berehala aldatuko da, una tarea completada y no se ha completado. Bueltatuko naiz ikaslearen atalera, eta hemendik epearen barruan nago, konturatu naiz, zerbait ez dudala egin nahi nuen bezala, nik ematen diot, eta ireki dezaket, baina entregatu dudanez, hemen dauka solo lektura, ze guain ezin dut aldaketarik egin, behin entregatuta. Baina jo naiteke ona, eta egin dezaket anular entrega. Anulo. Banoa dokumentora. Bukatzen dut. Eta aurkezten dut berriro. Entregar. Eta ona noanean, hemen egin ezaken komentario bat sartu, eta noanean lehenengo horrira, ya no tienes trabajos que entregar pronto. Irakaslean, haren kasuan, hemen agertuko da, uno ha completado la tarea. Hurrengo bideo baten ikusiko dugu nola
zuzenduko ditugu. Sortuko de beste jarduera bat, baina kasu honetan marrazkia kasu honetan, eskatzen ari naizena, zera da, marrazki bat egitea, baina ezin da erabili Google Appsek ematen dizkigun herramientak, erabili behar dut software espezifiko bat. Jarriko diot hemen fecha de entrega, diot biharko, eguerdirako, gaiak jarriko diot marrazketa, eta tarea sortuko dut. Ikusten dugu hemen, badaukagula, bain sortuko da berria. A ver si desaparece. Vale, hemen dago. 0 de 5. Ikaslearen tokira noa, eta hemen dago mostrar. Orduan, kasu honetan, irekiko dut, jakurriko ditut instrukzioak, kasu honetan hemen ez ditola konsultako ez ere eman, bueno, behar bada kasu honetan, bertan partekatuko litzateke marraztu behar den modeloa. Eta hemen egongo litzateke. Bukatzen dudanean, marrazki egiten, hemen digituko dut. Hemen dijungo naiz, eta nire dizkagorrean daukada nola dokumentoa, honi egituko diot. Edota Google Drivera igo baldin badut lehenago, Google Drivetik hartuko dut. Eta ondoren emango dut markar como completada. Batzuetan ere, eskatzen da aurkezpen bat egitea, eta ez da plantillarik ematen. Orduan, hemendik egin ezaken sortu plantilla hemen bertatik eta gero entregatu. Hemendik egiten badut, orain irekitzen ari da, hemen sortu du, eta orduan hemen editatuko nuke. Eta bukatzean, behin bukatuta, itzi eta entregatuko nuke. Eta hemen daukat 1 de 4.